Beatriz Gregoria Eguizabalén Ay, A ver, mi Betty encantada de hablar de Mañana pero... ¡Esta! ¡Esta es mi tía! tía! ¡Esta es mi tía! ¡Esta es tía! Bueno, bueno, en ese bueno. ya. ¡Ay! Familia, familia, bye. Eh, vale, hasiko, oh, ondo, eh, ari naiz pegatzen, ona, ondo, bueno, ai ama! Ba, intza, bueno, la, la sarte, estet, esteula, es que eser gehiago esplikatu dira, ere? La sarte. La, sarte, la sarte, oria. intza, horia, xixuko. idoya, la sarte, gidoia, horia. Ai, <laughs> bueno, oso posik nago, oso posik nago, gaia pinguina iritzezait, maraila bate, pinguino Pinguinoa, ba, animalekin aizatela, eta ni Guau, wow, guau. Wow. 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 Digo, eh? Bueno, esta, este flamenco esta flamenco bat. Eh, uh, eh, oh, eh, hortik ni Juan ojo. Loro, eh, egazti, koloretxu bat. Egazti ekin txaudet, ala ere, o sea, oro korrean egazti ekin. Bai, bai, bai. Ni ez naizos. zoz. Ni bat, fíjate, eh, nere. Eh, baina da, berdea gustatzen zaizulako. Berdea eta bebida. Ah, lepoa, lepoa, lepoa. lepoa. E, da nik neiko Osea, dordoka ne. marinoa. Eta be, pentsatzen dut pixkat naizela. Ja, Oso hau dira. terrestrea, eh, eh dordoka terrestrea. Terrestrea. Oso ja. mantsoak dira dortoka. Baina uretan. Ta ala ere gaina hemen zuekin konparatuta jadin tartea dordo. Tokatze zaite. Bueno, bueno intza. Ba, hori hemen nahi zentzuten, e, eh, pinguinoan ikuste kontuatu naiz, etzeatela, bueno, belauna aldi gazte bat zeate, etzen duten ikusi, emperadoriaren bidaia dokumentala. Ez. <laughs> ez. Zu bai, e punto bai, bai, e e bai, e e puntu bai, e Eta hor horrek markatu gintun, ezta da, e puntu, oi da... Zara, e... pinguino bat iburuz? Bat, bo, baiz, bai, bai, da, hola, bat, baino, karo, da dokumentalantzeko bat, eh, eh, off haotxa, da dena, egiten zan, porque beste da txateatzen, da zugezatezuna, zer dia oi, guk emate... Eh, guk zuk non, esplikatzezu, da esplikatzezu, Zuk esplikatzen zu, zuk esplikatzen zu, ta ordun hor ikasi genu monogamoa ziala. Oso importantea, eh arrak itentzula arraultza zain inkubatu esan dugu, ez? Eh, bai. bea? Pase super curioso batekin, eh? Porque itezun emiak jarri, pasatze zion, ezintzun elurra ikutu, elurre singuratuta dauden leku batian. O sea, eta, eta aleta hoiekin. Aleta oiekin, eka funtziona la la? Hombre, funtziona la kestia. pues aizango, la jartzen duten, eh? O sea, arrautza alde ikutu gabe, oinak ere... O sea, emeak erditzen dio arrari. Bai. Pinguren e, du, du, jo, kalopi, batin, Pingu, pinguk, zeuskan, eh alduko du e pasatze jo, claro, horregatik. Pingu horregatik se euskan, eh, auditzen sitzai ora <laughs> porque pase quiten. Bueno, eta ordun, usten dute an arra dagola paralizado esa teana total, porque daska. Es sin duelo reikutu arrautza. Sin duelo reikutu arrautza. Daka organean iteu beresa elakin pues marsupial antzeko bat, o sea, iteu kanguro, kanguro bat Be, dituzea. Eta gelditzen da bila eta muitu gabe. Eh? Arrautzoi ba, ba, berotzen, horren no? Ernat, bueno, zatean bezala, bai? Oh. Ta tartian, emia, hartzeuta eta bila bete, aire, ah, aire! Oporretara! Ez da, ez da oporretara, esan egia. Zertara joatzen da. Ez da oporretara, ez da oporretara. Ah. Da, Baina, ah. bueno... Bila bete! Ah, bila, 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 bila nigozat esan Lehenago aurkitzen da, eh. Bila bete, itxasuan janari hartzen, zera bota... Ez, <laughs> jaten! Ezin zai ez oporra deitu, nik ez dizute ez zango, eh? Baina hor arrauntza zaintzen kieto para beharrian, Igual, igual. Hombre, arrisku que llore, bai, porque torches ahí su balía, dividez. Yeah. Balea jaten ditu... Balea jaten. Ah. Pinguinoak. Eh... Balea jaten. Eh... Balea jaten. Eh... Orca, orca. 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 Orkak bai. Eskerra ba. pinguino bada jaiz, oh, eh? Porque bestela, claro, eh? <laughs> bestela ez dakik no? Eskerrak, ya bakoitzak, be, porque hoi ez da antropocentrismo, hoi pinguino zent, bera, bere claro, bai, no? bai, claro, eskerrak, eh, eskerrak. Bueno, pues oso ondo, oso no? eh, eleganteak, bueno, esan dugu, o sea, bueno, total dokumentalak ingen den. Orduan, kau ikasi genuen pila, jende guztik negarra egin zu. Joaten da janari bila, emea, mai? eta da aurrari emateko janari hori. Ba, oso ondo, eskerrik asko, du gainera, ez? Eh, bai, Nea, gero beiek bezela. Bai, osea, o sea, bueno, chorie que oite, bai, hori da. Zeintzuk, o sea, beiak eta Ausnar. Au, hombre, Ausnar, ez dut ez hartuko <laughs> beiek ba, eh? Baino, bai, chorie bai, ikusten ditu gorri, ez? Eh? Jateiala, txitxare bat hartu ta gero ja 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 ta bota ite yo, pues oye, mm. no, eh? Baina da, ez bai dute ba irensten eh, txitxare chorie. Ja, Juanana Villa Betejanare hartzera ta ja bultatzen da, ze Villa Betean suprasatzen da jaioko dela umea, tarduan iristen da, eta ematen dio janaria, ez arrari, claro. Egon claro. dela bila bete gizosten, <laughs> umeari, ume jaio berriari. Tallo, claro, ta gaña, claro, esan diguten bueno, eh, antropologak esan digu gainera ezin zaizkiola rol generoak, o eh, eh, sea, eman animaliai, bueno, pues porque da pena, la irudi bezala, arra ikustea geldi, o sea, es <laughs> una pena ezin dizu, ezin de, parao. Ba Eta bestiak kado. Eta da ari e, egiten, jo que se, bueno, du, eh? bat. Horregatik no? egiten du baita ere, zintzai horako or, genero rolak zeatu. Zuk imaginatzen zu, senyor bat, hor bilabete geldik, eh, arrautza vigilatzen? Imaginatu, imaginatu. Imaginatuko, porque... imaginatuko genu. Imaginatu dezakete. Osea, <pesos> <laughs> este pecha es español, eh, bai, bai. Utopia gaurela. Zerbait inventat, aitzakiaren bat inventatuko luke. Ez pinguinoak Bai, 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 baño umia miel zitzaion Da balima gaude. Osea, ulertzen, orduña, ja, inbiarko, bueno, es hau da. Alta filosofia, oire, eh, esa antropologiko, esati sa bat eukideu, filosofia, ez dakit nioain, eh, i, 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 eh, bueno, vale. Orduan, Eh, ah, li, liatzen nahi aurreko. Bale, oso ondo. Orduan hau edaukagu, orduan, e, eh, esan dugu, jaringo, or, hau dakigu pinguin Orduan, oso ondo, ne, oso ondo, hau da, dato bat, porque, kago, zen gertatzen da, belaunaldi... Mm, arrakala. Arrak, arrakala. Eh? Arrakala. Mm. orduan, esan dut, eh, gehituko jo, porque oso dakizue plastilina, eta guzti horik, Dara. baino, bale. Orduan, bueno, e, intza, zukin. Bai. Ze marabila zean. Ei. Zuko daipakizu. Eh? Badaki petril baten gainean igotze basea. Kontuz? Kontuz. Jun, contus? juntu, jun, es, es jarraitu hor bere inguran. Ala ez amera ni petril baten gainean ikusi, eh? Eta bueno. Naiko genuko, eh? Dicta, dicta, dicta gustu, izango balira, eh? Igual, esango genuke. Venga, di, di, Venga. diktatu! <laughs> diktatu! Naide zuna, eh? Baño, Kaixo, bueno, abidatzi behar duz. Atera, guaderno rubio, eta... Bai, bai. Eta izaera, kien esan dezute hola, Zan, izaera, de txiki... Txiki izaera, galtzan horri da igual, bai. Txiti, txiti, zimerda, Zela, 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 Eta bai, oso zerbaititen entretenitzeko, te fastidia... Eta, bai, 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 Ondiako ni ez dakit oso ondo, ni igual zuen ekipokoa nahi zede. Bai, bai, bai. Baina, igual bai, ez. Baina, igual bai, ez. beste gauza gertatzen zait?

Orduan, gelditzen zera pixka. Agarra da etxer da rollo gizon bat bere. Ander, orain dago gizu zuri, isilik egotea. Bai, klaro, klaro. Bueno, ba, orduan lepoaren, orduan gelditzen da pixka, entre... Ez da gizu, ez eduzitza... Ez, ez nahi zirizten, beste, senyora. Osa, beste, beste, beste kerratzu... Bueno, pues, au, au, eta, da, e, eta beste de jaldi bat, ba, eskua ematea. Ba, o sea, oire oso... Hori altura guztientzako ondo. Guztientzako ondo dago. Bueno, batzuetan da horrela eta beste batzuetan... Bai. Ta gero ere, ez da gizatik gatu behar deun gure, apa. Baitare. Eta ja. Apa. Apa. Iepa. Apa. Bai. Apa. Ikutuko geha gero nahi badea ulertzen, baina hasiera batian, oi, ez dakit zert... hau no, da pixkat kolonizatzatlea. Nik uste berez gure izaeran etze horrela. Oi, da, papa, pliz, plaz, ama, Apa. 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 Hei. Hori gaizkin, ez, Bueno, orduan, vale, pues ya está, es. Orduan, es dira pinguinoak, pues pinguinoak dira. Hau, honekin, eh, orain, lotu dezakegu, porque da hemen, olako, ez dakizu, hola eh, pinguinoak zarrak errespetatzen dituz, eta gozo ondo iruditzez, eh? Eh? Zerratu? Ez behitu, hola, intza, bueno, maña, coro az, eh? Vai, es que in esan dut buen doba, baina, joroko ragoazen. Bai, eski nik ere zarra egin. Zara direlako bakarrik ez, ba, bueno. Hori da, met, meta... Meta zerbait gertatu da, bai balkatu. Bai. Es es, bueno, esta... Ez, eske Ez, baina, aipatu ez eta nik esan dut, bueno, osea, ondo, baina... zarrak dira lako ez dela dena barkatu behar, ez, jendeari. Ez, baina autobusean nara hien bai. Hori bai, hori bai. Baina bai, bai, gero. Baina eh, supermerkatuko kolana aurrera, tzea, zergatik. Hori ere, hori bai, eh? Ta, ez hori bakarrik, oroar, zarra da, eh, ba, bueno, ba, transfoa da, transfoa eta zarra da, eta... Ala ere, Eba, esan behar nun, e, eroskiko kolan eta aurreratzen atzen eta hola, baina geroz eta gehiago ulertzen ditut. Eta geroz eta gehiago nahi dut senyora hoien antzea izan. vamos, ose, nik ez dut ez errezan egu, hendiko zurru Eta ina izen ben, de maja, digo, klaro, klaro dituzu zarra Guzti zado zurekin, eh? Guzti za. <laughs> Zan, <laughs> oain, auto oain. Auto oain. esertzen ba, hai, hori oso ondago. Bueno, eta igual es, por eso que una. A ber, igual. Es que se joda. Ose, nik horrekin, a dos, a dos. Baina, baina baina, claro, ja, aruntz nola ni joan, ez? Ta beak esaten duna, Nik gero no hain hain nago. Baina eske que nidak gogo bat izateko. Bueno, esan dizu eta askotan, la hija verde, oye, esa de patu nun, no hay, no te vaetan, no ya, ta gaña, hori, dena, o sea, hola, sincericidio. Sin ta kat gogo bat. Hortaka, no, no, no. me cuelo i, a onde no asuas? Ah, por ahí. Está que su. Oi, se sacarra dan. Ose... Edo bestera da gero como, A ber, eske que bela honetako mina no seke eta eske que zinen zen beste denbora zutik egon tal, aurrera aurrera bizitza. Aurrera, aurrera. Aurrera, pero coco gustatu leitzen, ni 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 da teoria bat. O sea, ni ja maja izan naiz. O sea, no da esa zure posibilidaden gainetik. O sea, ezin da <gay> majagoa izan, ulertzen? Orduan, hau konpentsatu in harko den <gay> noiz bai, eta ordu tokatzen zait. Eta, eta, eta emakume zarra jo gertatzen zaie. Horregatik ni nago oso alde emakume zarka askarrabia Gizon zarrak ez. Ez. Ez dira jatorrak izan seguramente inoiz. Inoiz. <laughs> <laughs> Baina emakume zarrak izatea gaiztoak osongi dago. bai, guzti izadoz. Neta, oi, e, karo. Hau da, horretik ari gara toda... Bai, bai. bai dena datorra. torratu. Eroskiko senyorronean claro. bai. Hor duan, esan dugu, hor duan. Osa, animale... Bai, bueno, enbi gauzamen. Hau da, nekertatzen zain, elkarrizketa ez bortitza La komunikazio ez bortitza batzuk igual bai, baina beste batzuk igual bortitza osea, ulertzen, oain, nik komunikazio ez bortitza bizitza guztin, eta oain, no, modan jartzen nahi da. Ta gaizki, ez badaka zu komunikazio ez bortitza, ados, zuki nadoz, ez ez oain ja, ez? Osea, kupo bat egon beharko du, ez? Osea, majasea, eguneko berroa eta marra, nik ja, kumplitu ez. Ta gero, animaliak ez badaki animalia dela, esan dezu, eh? Ez bera animalia dela. Es, oi, lo antropologa. Ah, baina sonet como animaliak Ki, da kategoria bat gizatiarra. Baina... Karo. Claro. Claro. O sea, animalia ez da animalia. Animalia dela esan dugu. Hori da. pinguinoak ez daki pinguinoa dala. Hane gutxiago, pos pinguinoa dala. Hori ez dakila. Baina bai ditu bere antzekoak. Bai. Ez osea... du animalia dala. Baina adibidez, orain dela gala bai. Ez dio bere buruari pinguino dituko Baina di, adibidez, orain dela gutxi <coughs> jakin nuen, oza, ikusi nuen TikToken, osea, be, bai, oso iturri zera, baina zen, eh, etxe baten, nun ziren lautxakur eta katu bat. Bai. Eta katua, etzen ez katu artean bizizan, etzekien ez zer zen katu izatea, zaunka egiten alegintzen zen, zen. etzien ateratzen, mm. baina bazaukan. Claro, eta besteak bai. bezalako pues, bat izango zen. Claro. Eta claro. horregu, zeti da kauzi Ah, hori bestea, nik hori ere irakorren duen. Buk erabak dugulako Berez, programa oso aizk dugu, ez duen esan behar, animaliak eta gizakiak. Ja. Ditu argen dion, gure buruari, animalia, osea Osea, ez beste ideitu argen dien, animalia ez gizakiak. Baina, bueno, ba, gure ba, buruari animalia gizakiak. Jartze bai hau zuet artian, antropologia klase bat, nek egin boka aldera datoskita, izan haulatzen. <tú> claro. ¿Claro? Bai, bai, bai. Digo jo, hombre, oza, sea, karo, guk, bale, oso, nortun pinguina, eh, Ezagutuko da, ez dakit da. Bueno, a ver, eh, ya está. Hau, nik uste pinguina ninguna nita que angustia, ya está. Eh, xixuko, vale. esan deu, ren, izan dela. Txoria ditu jo ata ditu ata. Horia. Horia. Horia, es horia. Que Esa, xixuko. Xixuko, es xixuko que naiz. Xixuko da. Na hartu, gauzasko gehiago da. <laughs> <laughs> gauzasko gehiago da. Gauzasko gehiago da. eta gabonetan, ze ondo pasa izan Ze Zer ba gauza gabonetan, jo, eh? Jo, hori xixuko. Bai, Maritxutellatuko. Mar mari Maritxutellatuko. Mari Domingi. Ah, mari. Eh, <laughs> <laughs> bueno, ni vas para claro, eh, laguntza claro, va lima saspi urte aspiko. <laughs> e ikusen txusleak. Esan, esan Eh? Porque, claro, ulertuko de zuen Mari Mingi, que zin du orduan, sortzitako saiuan, eh? laguntza lia daska. <laughs> año, Ya está. ya está, bai. Ez, es, sartzen zait, bai. Esan dut eroskiko senyora horren antzauki nahi detela, baina gero sartzen zaizkitea. Ah, ezin ez da hori esan. Ya. Ah, ezin ez dati zan, orain gazi gazi dik. Azia. Bai, bai, horregatik, horregatik. Guai, ondo. Well. Eh, bai, postintza, metaintza, oso ondo. ¿Vale? Ah, oso, oh, bueno, la Armada. No la hago es que suegas a usar, La Armada, La Armada. O sea, pingüino a a checo, cierto, la Armada. A a checo, cierto, la Armada Española. La Armada Española. Es <laughs> que la Armada es onda. Bueno, Ordua claro, que igual su casa este, eh, es una de estas. Igual Madrid suelta esta suria, Inda. Es que. Es que igual Zoa jundia. Eh, igual ni, Madrid de Armada, so. Zoa ni gustet. Eh. Yeah, ya yeah, right. Orduan right. cachen, hola. Video chumad. Bai, bai, eta denentzako, eta, bueno. Osa, nik banekien, bueno. Nekien, eh, apadernatu ziteke si dela pinguino bat, eta sanuen, jarri nuen, pinguino bat apadernatu, eta gero jartu zuen. Espainiako itxas armada, ah, bueno, igual ez dut nahi. Ja, ja, ja. Eta korte edo rollo zatea. Eta zantan pixka bat, posen ben komentatzko, ja, pinguino hau kagau baina ez. Ja, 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 ja. Ez dugu egin. Go, lín. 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 go, go. Vale, eh. bueno, eta gero, bani pinguinuekin, eh, bueno, denboraz nola guaz, ze punto, ja, igual, ta, no? Bezki, ya igual, sop, ya está, no? Gaizki, ya está. Ay, bai, ostras. Vale, claro, claro, bai, claro. vale, vale claro. Bueno, pues ya está, ya está, ya está. Bueno, ya está, chonea, es que box, boxing. Bai. Hoy izan da, o sea, intza boxeo egiten zula jakitean, izanun, un, esta posible, ni galdetzen nion, intza nike nahi deti, ni nahi deti, ni nahi deti, Eta puta eta bintza! <laughs> Amai! Ah, eh, hau etzen espero, eh? <laughs> ni banekin! <Wow>. Ni ere, <laughs> guain, guain. Eh, a ver, ki oso guztora juten nitzala? Bai. Oso ondo, oza, sea, hostiak... Oza, sea, ni, sacubate. ni za, o sea, poliziak inda, eh? Zer, zaku batekin, no, eh? Baina, <laughs> ari batetik aurrera, kontuz, baldin badakazu. Erri adeiatu. Baldin badakazu, erortzez aizu zoru pelbikoa. Baldin badakazu. E, jo que O sea, urtiak. <laughs> kontuz. Contu. Igual... Ez bat aurretik entrenatu, orduan niko mendatzeiot, hostiak ematen bukatu nahi duenari, entzun dizut, hasi ja. Asi ja, gero gorputzak ez dizu ondo guzten. Eta bukatze zu oso ondo emozionalki, baino, pues, kon problemitas. Ez dakit zu, yeah. Gizu. apatean trokateritiz, yeah. eh, orduan, asi hostiak lehen bailen, baile. ikusle horrentzat. Vale. Asi ja, asi emate. Jo, asi ja. Eta mari domingiri bada, pues mari domingiri. Eh? Asi ja, porque gero gorputzak... Ba, ez da gainera, intzabaldin bada mari domingi, ba, igual definituko defendatu gingo dela. Hori da. Oh, ah, claro, ja beste lego batzuta. Dago. Bueno, por cierto, esan dituzu la Wikipedian ez zauden antzeslanak komentatu dituzu, doiten nakin dituzu urte, bi urtetan. Eh? zeintzuk? Eh, ba, dituzu beste ez dio denborik eman, Marisa. Egia da, egia egia. Wikilariari ez dio denborik eman. Claro. Eta hori, zuzua, txampaina bezala ez da intza. Hemen digora. Hemen digora. Bapatean bi urtetan. Bueno, e, bueno, bueno, bai. Eta kizu nora posten da izan. Aber beste bi urteak. Xuxukotik xuxukada. <laughs> Bua, hori izango zen, puf, eh, kriston eh, bueno, bueno. ilusien gozian. Benetan, vai. eh? Beste de bat. <laughs> eh, xixukari hau txajarri <laughs> nahi dios. o, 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 o nian, eh, Pokemon, es Pokemon, es Doraemon da, oies? Eh? Mei. Eh, mon, mon. Doraemon, eh, gizaki, animali Gizaki izan zaitez, que? <laughs> eh, eh, ba, aki zuzen, nioke gustora, eta bat dator, eh, akin eta, nene. Oh! Bada kizue, oh! oh! sintxaneko Sin da, nene. Sintxaneko persona ya bat, eh, bere peluchari, que que Un eh, gortak ematen dizkio. Unxi formako eh, Bai. Vale. berriro vale. ere, joi O sea, jore... Jo behar da. <laughs> Eta igual... Ya está. Aurrera ingo dugu, edo... Bueno, tani gero pinguinoak inezango izuet, zoru pelbikoa lehen haipatu dut, jazta, honekin bu bukatzet. Daude bideo joko bat, oza, sea, zoru pelbikoa bere jateko, nik hau azkagi, pinguino bat, zu zonda bat jartzei zuelo hankatartian, zuko iestututa, pinguinoa, eraman behar dezu, menditon torran eta bera. Hori, medikoan. Hori, osakidetza daka, makinago. Eta <laughs> que jo jakin pues, juno. <laughs> Pidio joko pelbikoa. Pidio joko yeah. pelbikoa. Barkatu, igual ondaz, ez da. Guau. Oso nola. Ai, bueno, eh? bueno, urrengo batean ara nahi bat ez eh? Magma mia bakarrizketa... Nola, nola da? Nola, eh, umbral, oa entxe bertan. He venid a <gurra> hablar <gurra> de mi libra! Zuek ere ez dakizu erreferentzia no? hori. Bai, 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 Eta bai, pinguino bat, hola, nik bideo joko bat jolastu dut, aluarekin, bale. Naiz, aluer bat, hori eh? <gurra> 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 eh? <gurra> bai dela, alua zerbitzatzea. Hori bai dela. <gurra> Eta honekin... Yes.